Etzi Donostiako kaleetan ezingo dugu nahi beste ospatu, baina horrek ez du Gipuzkoarren festa giroa etengo noski. Y en teatro la estamorra dana. Bai, aio. Ostia, ordene gabei. Baina hola... Hau posible alda ordea, baina hau zer da? Hortainoko apego aldauke, eta morra egin. Hombre, nahi neone igualtzea, baina empatizatik. Eta asko Donostiara egin da, honea etorri eta... Baina pena eta morra da, osea, parrandak ematei got, ekintzapeak. Danak, egunepeak. Jo, zuk hor preparatua bazen uña, Ni, preparatzen hasila. Preparatua, hau jantzila, brilua eta dena ateria. Kaskua. Eta, ezin jantzia urten, Bueno, Oipena. a ver, jantzi badu jaztea, loko esak ez to Donostira jotia, eta morra jantzi, Ja. billo? Alternatiba, mato bilatuko, jo, hola, batuka da estiloa... Hombre, politikoak, lehiotik en kazerola txikia, Ondoko itxekoa izan, hona etortzeko afaltzea. Gula batzuk. Angulak ez txuko jango, bino gula batzuk jan, hoi berrado, urtero bezala, afaldu, eta batzuk goiko balkoian, eta beste bile bian, eta batzuk tamorra joez, eta besti kantari. Ni bakat musika gainean, jartzeko, Jarri moduan. musika, eta... Bai. Aste honetan Gipuzkoarrak gaur egun jarraitzen egon dira adi, Donostiako danborradarekin zer gertatuko zain. Gaur egun, albisteak. Ja, ze ona gertatu den. Bueno, espero bien. Eta Donostiako danborrararen kasuan ere ez da sorpresarik izan. Akabo. Bigarren urtez jarraian ez da danbor hotxik entzungo urtarrilaren 20an. Ze pena. Horrek ez dut izeulertzen, porque eskiatzea jun leike, futbola ikustea jun leike, ez dakitxo, oza, pilua gauza egin leike, eta gero, kabalgatan ere egin deue, bale, herrilienak ez dia jun, kabalgati egin deue, eta dana jendez beteta, eta gero, tamorradiak endutzen deue. Ba, ni tamborra dan behin bakarrik atean dau, da azkeneko tamborra da izan. Ez duzta pena batuik ematen. Nik ez dut inoiz danborra derik ikusi. Bakit Donostian egiten dena, ez dut inoiz ikusi. Ze pena ematen hau, Bakizu zer den denakan formatuak egoten geha. Bai, zugaten zera, Gaueko mabilak emango dute, eta denakan prest. Eta danbor nagusia hande, prest, jaola. Bai. Eta jama bila di, eta azten die hilotzen, eta aztentzea jotzen, eta martxa azten da. Hoi da, ezin da azaldu, ezin tituen behar da gauza bat. Aurtengoan ere, San Sebastian egunean Donostian, ez da danborradarik izango. Bertan behera gelditzeko arrazoia, alegia pandemiaren egoera larria. Pandemia, bino zer doi ba, gauza berreia izangoa. Zin, pandemia, bitu, zer neukani prest. Zer? Badaz badare. Bitu. Iaz, gauerdian, bandera jarrita, Konstituzio plaza utxik eta etxeetako balkoietan San Sebastian egun ospatzen. Aurten tamalez, errepikatuko den irudia. Badaz badare. Ne jantzia eta dena neukan ja. Zera, sola jantzia? Claro, neria. Ja. Ne arropa, ne jantzia. Ja dena prest neukan ta. Bueno. Joi pena. Bakizu zen bertzun? Eurungo urte arte gorde berriz? Hemen itxian jantzita, hemen ingo gu, tamborra da Ez da gauza bera, oingo guño. Jakean ez ton, hemen ingo ba. Ne gauza guztiak intabitu. Ze politia neukan ja, dena prest. Prepatua, pues... Guen. Berriz, pasatzen denean, gorde urrengo urteko. Aber urrengo urtean atatzen den. Ondo, gorde berko dugu berriz. Urrengo urtean suerte pixatekin tamborra da izate baldin bare. Bai. Kursi jo txikia demagait, ordu ni atento, I pazientzikin hartzak, ni nervioso natxoketa, Ine eskuizo egertziot. Sebastian bat bada zeruan, Donosti bat bakarra munduan. Hau erreza, Da gehiago etzegit. Hau erreza, honi izan dagoela, redoble batzuko sartzen. Aurreago sartzen juk, aurrena horrekin sartu. Ondo, ondo.